Bueno, lehenengo eskerrak emun nola ez eimarri, aurkezpen horregatik, eta baita Natureskolako lagunei eta oinatiko udalai, olako ingurune jardunaldi politiak organizeiaren horren beste urtetan ziar, eta gaur neuri gonbidaketiarren, eta nola ez, zeue danoi gaur ona gertuak etiarren. Ez dakot askoz geixau behiketako eimarrek gitu hau, nundin atorren zer nabien iken zein joten, egun tesi egiten abilela bukaketan Madrilen, eta tesiko gai zentralau gaur jorratukotena. Edozein zalantza, bukaeran galdetu lasai asko, eta beste egun baten, ikusiko dela kalian. Eta beste baik, itzaldixekin hasiko naiz. Itzaldixan izenburua edo jarrexeten agurkua da klima aldaketaren eragina 21. mendeko basoetan. Eta, ideia atindei zuen, 4 puntu honei jorratuko ditut, lehenengo klima aldaketa, zer dan, ze joera hauzen, ze ikusi dan, ondoren ikusiko, komentauko labur basoen egoera munduan, zein jan, zela hauzen, eta gero sartuko naiz, 3. puntuan dela itzaldixan muina edo zentrua izango gana, klima aldaketaren eragina basoetan, lehenengo 2 puntua lotuko ditut, eta bukaketako azalduko oinatiko ikerketatxo hau. Gero domekan, dano gonbidatuta zeuzeia gura oso etorri, bertan egongo gela. Klima aldaketa. Klima aldaketa nik ustot dano dakitzuen kontzeptu badala, baina labur esan da, klima aldaketa da, kliman propiedade desberdinetan egondan aldaketa bat, erreferentzia garai bat oinarri hartuz, normalian erreferentzia garai hau izaten da 1850, 1900 garai hori, eta hortik gaur egunera munduan aldaketak. Bai kliman batazbestekoan, eta baita bere aldakortasunean be. Aldakortasuna esateotenean gazteleraz variabilidad, ez? Eta klima aldaketa hau ez da izaten egun bateko kontua. Normalian, hamarkadak edo gaur egun maura, seguramente mendeak iraungo dago aldaketa honek. Klima aldaketa, historian ziar, jakingo zuela, pentsaikiot, egon dia garai glasiarrak eta garai interglasiarrak, ez? Klima ez da konstante mantendu historian ziar, eta arrazoi ezberdingatik aldatu da. Izan sumendien estandak, izan meteoriten talkak, izan lurraren orbitan mundian aldaketak, eta nola ez, gaur egun ikusten da moduan gizakiaren eragina. Klima aldaketari buruz berbaiki askoan, nik usteot erakunde bat aipaketiarren, klima aldaketari buruzko gobernuarteko taldia aipatu bidala, bere siglatik ezagunagoa da, IPCC, eta IPCC sortu zen, hor behian, oso ondo ikusiko, baina 1988 sortu zen. Eta honen helburua, erakunde honen helburua da, nazio batuen erakundean talde bat, eta bere helburua da klima aldaketan inguruko ezagutza tekniko, zientifiko eta sozioekonomikoak batu, eta hori ebaluatzea eta gizartearatzea. Eta india ordutik, 1988tik, 7 urtean behin gutxi gora bera argitaratu dau txosten bat. Orduan gaur egun argitaratu dira 5 txosten osorik, eta gaur egun gauz 6. txostenian. 6. txostena, honek talde ezberdinez osatuta dauz, eta 6. txostena zati bat argitaratu zen aurreko abuztuan. Eta hau da, argitaratuten zatixa da, igual teknikuena, oinarri fizikoak aztertzen dagoena klima aldaketana. Hemen parentesi bat ikia gurakoneke, zeatik uste duten IPCC benetan merezi hauela aipamen bat, eta parentesi txiki hau da, zientziak zela funtzionaiki hauen. Ez da, koronavirusak igual kantzauta gongo zai zientzian inguruko kontuak, baina nik uste dut argiketiak komeni ala, danok gero atorren abe hobetu ulerketako. Orduan, zientzian, hor goizan bi zientzialari ikusten dira, orduan, zientziak funtzionaiki normalian bi zientzialarik edozein, zeuetako edozein izaleke, aurkikuntza bat ikaue. Eta aurkikuntza horrekin, ikaue datuak aztertu, eta artikulu zientifiko bat idazte haue. Eta gero artikulu zientifiko hori, bialketan daue aldizkari zientifiko batea. Kasu hortan, hori erdixan agertuko dan pertsona horri, ez? Horrek, erabakiten dago izaten dela aldizkarian editoriak, erabakiten dago artikulu hori aurrera doian edo ez. Eta aukera bat emuten bat xau, bialduko xau, errebisori koperu bateri. Kasu honetan, 3 errebisoreri. Errebisore horrek, zientzialariak izaten dira baita, bere arluan aditua dianak, eta horrek idazte hauek txosten bat, artikulu horren inguruan. Zeatik bai, zeatik ez, galdera, eta berriz editoriari bialduko xaue. Eta editoriak, behin dakola, kasu honetan, 3 errebisore horrein txostenak, erabakiko hau artikulu hori aurrera doian edo ez.
Edo baita proposatu leke, berriz bialketia normalian paseiten dena, berriz zientzialari bialdu, esateko, bueno, erantzun puntu hau, eta hau. Bai? Eta behin hori dana erantzun da, eta aurrera baldin badia, argitaratu ingoa. Orduan, aldizkari zientifikoan arabera, argitaratzea da oso portzentaje bajua. Batzuk oso exigentia dialako. Hau izango zen, adibidez simple bat, artikulu bat zela etaraten den. Orduan, hemen, bi zientzian, metodo zientifikoan nik uste dut bi oinarri garrantzitsuak diala, bat da erreproduzibilitatea, eta erreproduzibilitateak esan gura dau, zuk txosten artikulu zientifiko bat hartu, eta bere material da metodoak irakurri, eta euran datuak aztertu ezkero, lortuko zula euran emaitza berdinak. Bai? Artikulu hori dala erreproduzigarria, ez da gitalreako zerbait izango izan, ez? Euskeraz. Eta bigarren oinarria metodo zientifikoena da faltsabilitatea. Eta hau uste dut baita garrantzitsua dela, hau adibidez, ez dut gura, aztu nahi izan, koronavirusan gaixakin nik uste dut bastante entzundana, eta faltsabilitatea da, zientziak ez dauela egi absolutirik esaten. Esaten dauen evidentzia zientifikoa dira ez faltsutuak. Horrek esan gura hau, bixar faltsutuak izan lekela, baina oin arteakun evidentziak diala ez faltsutuak. Orduan, hau parentesi txiki honekin, nik uste dut IPCC-ek adibidez txostenetan, ez da ezer barririk argitaratzen, baizik eta hau 7 urte horreikan, adibidez, egondian artikulu zientifiko horrein ebaluatu, nola bai. Adibidez, azkenengo txostenian, ebaluatu daue 14.000 artikulu zientifiko. Eta orduan, horreik emuten dauen evidentziak oso zendua dira. Ze artikulu zientifikoa, naizta prozesu hori dana pasau, akatzen bat beti egon leke. Baina 14.000 aztertu dituzunean, hanik uste dut, evidentziak oso zendua dira. Eta klima aldaketana, norabide hortan doia. Eta, hau, zientzialariek itaue, IPCC zientzialari osatuta hau, eta bolondreza dira, muixotruk itaue, geixenak. Orduan, geixo luzatu baik, zer esaten dau IPCC-en txosten honek. 4 puntutan laburtukot, eta lehenengoa da, ez dauela inolako zalantzaik, gizakian eraginak, atmosfera, ozeanoa eta lurra berotu ditula. Grafikoa ikusten bozue, hemen da 1850etik gaur egunera linea baltza jarraitu, linea baltza da lurran temperatura zela aldatu den. Azkenengo 150 urtetan. Eta gero dauz, ez da gero ondo ikusten da, baina kolore marroiska o naranja hori eta berdea. Naranjak dia bi modelo, modelo asko, baina pentsau daigun bi modelo diala, eta naranjak hartzen dauena kontuan da gizakiaren eragina. Aldiz, berde urdin horrek ez da gizakiaren eragina kontuan hartzen. Eta garbi ikusten da gizakiaren eragina kontuan ez du hartzen, ez dauela azaltzerik gaur egungo beroketa. Bigarrena, gizakiaren eraginak aurrekaririk gabeko erritmoan berotu dauela klima. Gutxienez azken 2000 urtetan. Hau, klima aldaketan askotan analogia jartzen da, ez da jente askori ez gutxitau, bala batena, ez? Bala bat hartzen bot nik eskuetan, eta adibidez nik aimarrei pasau bala hau, kaso seguramente bala horrek etxo bezerringo, eskuakin hartuko hau, eta ez da ez pasauko. Oin, tiro iken baxeat, seguramente bertan gehatuko. Orduan, bala horrek baino, bala horren abiadurak hilken dauela. Orduan, erritmoa, klima aldaketan erritmoa oso garrantzitsua da. Hirugarren puntua da klima aldaketak eraginak mundu guztian zehar nabaritzen diala. Oin, hemen arte pikin bat, ez da munduko mapa ikusten dozuen, eta gorriak, irudi honetan gorriak esan gura dau, temperaturak edo lehorteak, muturreko eventuak igo indiela. Eta urdinak esan gura dau jaitxo indiela. Ikuste zuen moura, urdinik ez dau. Mundua gorriaku. Gero zurixak esan gura hau, ez dauela adostasunik, eta grisak datu falta. Baina, oroar, gorria gure ingurunea, Euskal Herria ongo esan hor met jarte hauen eremu horretan. Eta gero puntutxuako erdixan. Puntutxuak, zientzian berbaiteanean, ez da ezer 100% ziurra. Dea, probabilidadea. Eta kasu honetan puntuak, 3 puntuk esan gura, ziurazki, ia seguru, gizakiak eragindako beroketa bat izan dela. Orduan, Mediterraneo ingurua, garbi, gizakiak eraginda. Eta azkenengo puntua gurakonena klima aldaketan inguruan aipatu, da, hau nik uste positiboa izan lekela, etorkizuneko emisioek mundua gehiago berotzea eragingo dute. IPCC-ek iken dauena aspaldidanik bide sozioekonomiko ezberdinak planteau. Kasu honetan, hor linea horreik,
linea kolorez berdinetako lineak, dia karbono emisioak guk bide ezberdinak hartu ezkero, hemendik eta mende bukaerara. Orduan, karbono emisio ezberdinen arabera, temperatura ezberdin igoko da. Adibidez, goiko bidea hartzen bu, mende bukaerako igoko da 5 gradu, espero da igotzea. Gaur egun onartuen dauena, edo usteana probabliena ala, da horia, horre erdiko hau, eta horrek esan gura, mundua espero dela berotzea 2,1, 3,5 gradu artean, gutxo gara bera. Orduan, mende bukaerako olako mundu bat esperoko gehen, ez? Eskerrekua izan da 1,5 gradu igota, erdikoa 2 gradu, eta eskumakoa 4 gradu. Hemen, aipagarrixa baita, ikendunean klima aldaketa buruz berba, mundu danean ez dela berdin igoko. Ja gaur egun artikoan askoz gehiago igo da, gure eremutan baino. Eta hori espero da, hemen gorri tonalidadiak ikusten dira, artikotan tartikoan askoz indartxo badiala adibidez. Eta lurrean indartxo ozeanotan baino, adibidez. Eta, hau da, berdina, prezipitazioetan. Hemen ez da bolako adostasunik igo jaitxingoan, eremuan arabera. Adibidez, gure inguruan, seguru aski jaitxi. Da, marroi kolore hori. 4 puntu honek aipatuta, klima aldaketan, zertan da, noruntz doian, baita labur aipatuko basoen egoera munduan, zela dauz basoak munduan. Hemen, hau da, nekazaritza eta elikaduran erakundean txosten bat baita, eta hemen ikusi zekena baso mota ezberdina kolore ezberdinetan. Borealak, epelak, subtropikalak eta tropikalak. Orduan, hau hemen 4 puntu aipatuko ditut, eta lehenengo puntua, basoek 4,0 mila milioi hektarea okupetxago hau da, asko, horrek esango da, lur azalan 1,31. Ideia atindei zuen pertsonako 0,51 hektarea. Baina, basoen banaketa hau ez da ekitatiboa mundu danean. Munduko 5 herrialdek basoen 1,54 okupatzen daue. Dela, Errusia, Brasil, Kanada, Estatu Batuak eta Txina. Dano, nik uste dut entzun duzuia deforestazioan arazoa, eta deforestazioa arazo egiten izaten dau, baina deforestazio tasa gero eta motelaua da. Hemen, eskerreko grafiko horretan, ikusten dira zela barrak 0 azpiki dauzen negatiboak dian, ez? Hau da, deforestazio tasa izaten da azten doia, baina bere ritmoa gutxiketan doia. Ikusten duzue, barra horreik zela gero eta txikinauak dian. Baina deforestazioak arazo izaten jarraiketan dugu. Honek ze ondorio dako adibidez kliman? Kliman hemen eskumako irudi honetan, ikusten da basoek nun xurgatzen dauen CO2. Batez be xurgatzen daue zati aereoan, hau da zuaitzetan, eta lurzoruan. Orduan zemata deforestazio gehiago, orduan eta karbono gutxiago baita. Eta laugarren puntua guroten aipatu basoen inguruan, da munduko basoen 1,10 baino gehiago naturalki birsortutako basoak diala. Alabe, baso landaketak goruntza doiaz, hau da, naizta beti zutabiak ez dian geota ondixoak beti dauz 0 gainetik, azken 30 urtetan, eta baso naturalak hemen berde ilunez ikusten dian honeik, beti dauz negatibo, hau da, baso naturalak gerotak gutxiu dako. Eta, azkenik bitxikeria moduan, munduan leku batzu dauz, basoak gehiago babesten dituztenak beste batzu baino. Adibidez, Europak 6 babesten dau, eta Hego Amerikak 1,11. Hau izan, apur bat kontekstuan jarteko, klima aldaketa zer dan, basoak zela hau zen, eta oin sartuko naiz, gaurko itzaldiko nik uste zati politenian. Hau da, lehenengo 2 puntuak elkar relazionatuta, ez? Han ikuste oso eskerrian lehen ikusion grafiko bat, klima aldaketa zela fandan, eta hemen munduko basoen banaketa. Orduan, klima aldaketaren eragina basoetan. Metodo zientifikoa jarraituta, nik uste dut, hemen nik esaneke gauzak, baina politxau gala metodo zientifikoa, metodo babiu. Guru datuak hartzeko baliabide batzuk. Eta hemen eraginekin zentrau aurretik, guztago esaten zeuei esplikaitia, adibidez, basoetan emuten dian aldaketa horrek zela neurtzen ditugun. Klimako datuak bezala lortzen dian komentauek, baina hoi beste mundu bat, eta nahi iez itost. Orduan, zaiatuko naiz, labur esplikaiten, adibidez, baso dinamiketan emundian aldaketak ze datu erabiltzen ditugun egunerokotasunean. Orduan hemen, X ardatzian, hemen behian, ikusten da eskala temporal bat.
Bai? Han ordutan, eskerrian egongo zen orduak, eta eskuman egongo zian milioika urte, adibidez. Eta iardatzian, beti gora doianean, izango zen eskala lokal bat, eta goixan eskala global bat. Vale? Bueno, nik uste adibidiakin hobeto ez ulertuko dela. Orduan, ez da gehiago entzun duzuen inoiz teledetekzio hitza, akaso ez, baina satelite hitza pentsaitio baiet. Orduan, teledetekzioa, adibidez, teledetekzioa aeroespaziala da sateliteak. Baina, gero egon leke aireko teledetekzioa, adibidez, dronak, edo hegazkinez egindako hegaldixak, irudixak hartzen diala, edo askotan, in izan dira baita hegazkinez laserrez, lurrera laserra bota eta erreflejuekin neurtu lurre horren formak eta gaur egun baita basoak be hola ikertzen dira, zuaitzen altuerak ezagutzeko. Eta lurreko teledetekzioa, izango izan berdina, baina leku jakin baten ikendana. Orduan, datua lortzen dianak, dira ezberdinak, baten emungotzu detaile gehiago, baina eskala espazial txikin hauean, beste baten alderantziz. Orduan, alde batetik eukiko geuke teledetekzio teknikak. Beste alde batetik, ikerketa datuak. Ikerketa datuak dira, gero eta sarrixau, gero eta gehiago dauzenak, eta adibidez, hau da, edozein zientzialarik, zan dugun, geuk, bixar faten gaela mendira, eta hartzen du datuak, gero gainontzeko komunidade zientifikoan esku jareten ditugula. Hau da, internetera igo, eta bertan egotia. Edozein dako eskuragarri. Adibidez, munduko basoen nitrogeno kopurua, adibidez. Eta, hau nahi izugarri xapetzaixat, hau da, olako ikerketa gutxi dauz, munduan ustot hiru dauzela face esperimentua dira honaik, eta honain neurtzen ditue, adibidez, basoko fluxuen dinamikak. Hau da, Inglaterra Birminghameko irudi bat, eta honaik iten dituztena da, hor torre horreik, dia 25 metroko torriak, eta dauz 16 torre, leku inguru horretan. Eta David, denpoanean, CO2 eta metanoa isuritzen, baso horreiken. Eta botate dituzten CO2 eta metano horreik dauz kontrolauta, aurre ikusteko etorkizuneko CO2 kantidadia zelako izango dan, eta orduan baso horreik jasan deixen etorkizuneko kondizio horreik. Eta orduan ikusten dira etorkizunean noruntz fangoen. Diru kantidade izugarrixa. Gero daku inventario forestalak. Honeik inventario forestalak adibidez hau, hemen Espainiako irudi, hau da Espainian inventario forestala, Espainiakoa, eta honei dira kilometro karratuko, partzela bat jartzen da, Espainiako baso danetan, eta 10 urtean behin, iken dira neurketa jarraituak. 10 urtean behin faten da talde bat basora, eta zuaitz partzela berdina neurtzen dau. Neurtzen dau ze espezie dan, ze matazidan, bizirik hilda dauen, eta beste hainbat datu. Orduan, ikusizeke dinamikak nutza doia zen. Ikuste duzue, oingo jazela poliki, eskala espazial eta temporalean goruntziken. Gero eta lehenago asizialako. Gero zuaitzen eraztunen datuak, eta hau domekan etorten bazai bertati ikusiku, eta gero bukaeran igual hobeto azaldukot, zuaitzen ikerketa datua dira, hemen ikusten den, ondo ikusten den, baina da zulo bat ikendozte zuaitzei, eta zuaitzen ikusten danok ikusio zueia mosketa bat ingenean adiez pinuak botata eraztuna koia barruan. Hau da berdina, baina ez du zuaitza bota biharrik. Zulo bat inga, eta baten du eraztuna zelakoa dian. Eraztuna zemata zabalaua, azkuntza hundixau euki dau. Hobeto bizi izan da urte horretan. Zemata ez du haua, okerrau. Eta gero hemen aipagarrixa, hemen urte asko inzekela atzea. Izan be igual zuaitz oso zar bat, lotuzeke etxeko biga batekin. Eta etxeko biga hori gero barko batekin. Eta hola, fanzeke atzera iken denporan. Eta gero datu hola historikoenak, lusienak denporan lortzen dira datu palinologikoak. Honei dira polen bidez adibidez lortutako datuak. Eta hemen goixean ikusten dian kolore horrek izango zian espezie ezberdinak. Orduan da, garai baten espezie bat egonda gaixau, beste baten gutxiu, baina hemen bai fanleke denporan oso atzera. Behin apur bat azalduta datuak zela lortzen ditugun, hau izangoa gaur jorratu goten, ez da izela ditu marko teorikoa o marko kontzeptual bat, edo, ez? Daku baso zar bat, hori izango izan gure 0 puntua, 0 denbora, baso zar bat, eta baso zar batek aldaketa batzu jasante ditu. Hor disturbit jarte hauena, aldaketa batzu jasan ditu. Aldaketa horren ostean, baso hori birisortzen hasikoa, hau 3. puntu hau, recoverin. Eta gero eukiku beste baso zar bat, etorkizunean. Baina baso zar hau, ziurazki ez da izango beste baso zarraren iguala.
Orduan, saiatuko naiz puntu honek banan-banan aztertzen. Orduan, hasi gaitezen baso zar bat. Hauek klima aldaketa moura erreferentzia puntu babiu, ez? Klima aldaketan komentailenen askotan hartzen dela 1850, 1900, hemen esan daigun artikula 1900. Baso zar bat. Vale? Baso zar baten, gizarteari analogia bat inaz, baso zar baten esperoana, adibidez, gizarte egonkor baten jaixoten dean aurrak eta hiltzen dianak igualak dia, ez? Hori izango zen gizartea egonkor dauela. Ez tabilazten, ez galtzen, biztanlerik. Baso zar baten, bizortzen dian zubaitzak, azten dianak, hiltzen dianak igualak izango diala. Bota daigun. Bai? Ze pasa egiten da? Hau da Europako baso zarren mapa, eta Europan ikuste oso puntu asko ez dauzela. Iberiar penintsulan oso gutxi, eta Euskal Herrixean bat, astaparretakoa dago hemen. Oso baso zar gutxi daku. Hau da berdina, baina hemen kolore marroiak esan gura hau baso oso moldatuak. Eta kolore berdeak esan gura hau baso horrek nahiko ondo manteniu diala. Ikuste oso emuruan, badia ez Amazonian, basoa nahiko ondo hauz, Errusian, ez? Baina Europa afaten bazai oso marroi dago hori dana. Eta hau kuriosia ez karriot, aurreko hastian, lagun bat Finlandiarra, eta dabil inventerio forestaletako datuekin lanean, eta bialdun ostan, mapa hau gaizki eguen. Ze, behai atentzinoa daiketa hotzala, Euskal Herrixan, ze paseik esan. Ze, ikuste hemen, kolore zurixak, esan gura hau, bertako espeziak, osatutako basoak diala. Eta kolore moreak, esan gura hau, kanpoko espeziez osatutako basoak diala. Euskal Herrixea oso more hau. Eta nire izan otzen, bai, hau ondo hauela. Eta, adibideak, nahiko oinatiko adibidea, aurreko mendixan, edo San Juan Artixen guruan. Ze izan leke, baso, kanpoko espeziak, adibidez kasu honetan pinua, eta hor geho matarraza daku, ez? Edo baita izan leke, baso bat oso moldatua, bertako espezie batekin osatuta egotia, baina oso moldatuta egotia. Kasu honetan, San Juan Artixako pagadi gazte bat. Orduan, galdera, ez daku baso zarrik, baina zela iau gara egoera ontara baso zarrik ez eukiteko egoerara. Orduan, hemen jarriot perturbazioen areagotzea, enen hitzego kixatu paien, aldaketen areagotzea. Hau da, aldaketak, ze aldaketa, adibidez zuteak. Hau da, 1919-2018 artean, Europan egondia zutiak areagotu o jaitxin gian. Kolore gorrixak areagotu, urdina jaitxi. Antzera, ez? Leku batzutan igo, beste batzutan jaitxi. Adibidez, Iberiar penintsulan igo. Hau da berdina aizeteekin. Aizeteak emute hau jaizten da bitzela. Baina, intsektuen agerraldiak oso goruntz doiaz. Ez da zalantzaik, ez? Intsektuen agerraldiak Europa danian goruntz doiazela. Eta hau da, 3 mapak elkartu inoen, zientzialari honeik, eta identifikatu ebein Europa mailan eremu zaurgarrienak aldaketa edo perturbazio horrei jasateko. Eta hemen atentzioa diketan dauena, Iberiar penintxula dela eremu zaurgarrienetakoa. Zaurgarria gaztelaniaz da vulnerabilidad, ez? Vulnerable. Ez? Eta ez dauela guretik oso urrin, eremu hori. Adibidez, hau da eskerrekoa da Kanadako irudi bat, goikoa Austriako irudi bat, eta hau Aragotzeko irudi bat. Orduan, lehenengo aldaketa motorra edo, esan daigun dala hau, perturbazioen edo aldaketa honein areagotzea. Bigarrena, ziurazki geixen entzunda, eta klima aldaketakin zuzenien dauena lotuta da, temperatura eta lehorteen goraka da. Hemen, hau da munduko mapa, ikuste zuen moduan, eta puntuak dia gertaerak, egon diala zuaitzen hilkortasun tasa altuak, eta egon diala lotuta, ez dauela zalantzarik, temperatura eta lehorten gorakada baten ondorioz gertatu diala hilkortasun gertaera horreik. Hau da, horrelako fenomeno bat pasau dela. Hau da estatu batuetako irudi bat, zela lehorte bat egoten da, eta hau da gero behak eta xakun paisaia. Eta 3. motorra, lur erabileretan aldaketak. Lur erabileretan aldaketak, hemen, hau da Amazoniako lan bat, eta hau oso lan polikia pentsaixat, hemen zentrau ikustu zuen barra berdeak, barra berdeak ikusten dira zela hauzen 3 erregio ezberdinetan bera begira, ez? Hau erregio bat gora begira hauela barra berdea. Eta barra berde horrek, esan gura hau baso honeik, CO2 gehiago emititzen dagoela, xurgatzen dagoena baino.
Zeatik emitiuleke baso batek CO2 geixo xurgatzen dauena baino. Adibidez, temperaturak igo dialako, temperaturen igoera da, men kasu hortan gesi naranja, bueno, estoy eñora, edo deforestazioa igo dalako. Eta hau zan, espero egina zientzialari honek topaikia eremu horretan. Hau da Brasil ego ekialdia. Eta hau da, eremu bat deforestazioa asko igo dala. Eta adibidez, hemen geho gauza oso bitxia pasaikeia, adibidez, deforestazioan ondorioz, eurak esate haue, lurra be, gero eta lehorragoa dala. Hau da, lurrak be, gero eta keizpe gutxi dakola, eta temperaturak igotzen da ditzela. Orduan, sortzen dela, holako sorgin gurpil bat, bata bestia elkarrelikatzen doia zela, eta temperaturak igoarazten, Baina, lur aldaketak oinatin bebaku. Eta hau da, adibidez, Olagartan. Olagartako lur erabileretan aldaketat. Eta lur erabileretan aldaketak askotan igual pentsaiken du olako aldaketa bortitza diala, izaleke aldaketa apalauak. Begi utzera igual ez dunak igarten. Eta honeik, hemen, hau da berdina, mundu mailan emundian aldaketak, baina honeik dira basoak, iraganean kudeatu itxesianak, eta gaur kudeaketari jaren xakola. Gaur oindala 10 urte. Eta hilkortasun tasak igo indiala. Oinatira etorriaz, oso adibide politia izango esan hartazo. Iraganean kudeaketa zan, asko kudeaketa zan, gaur egun ez da kudeaketiari jaexako, eta handik bueltatxo bat emutia besterik ez dau, ikusteko hango hilkortasun tasak zelakua dian. Orduan, kudeaketa neurri bat arte be, segurazko leku batzutan erainkorra izangoa. Eta hau da, ea erako ingeben, haintzat hartuten ingeben lantxo bat divulgazio dako, eta hemen ikusten dozuina, hemen gurakonena aipatu da, barrak, dako 3 espezie, pagoa, aritzak eta gaztainondoak, goixan, Eta hemen aipaketia gurakonena, geraketia, barra honeik, dia urte ezberdinak, lehenengo 1986, 2006, 10 urtean behin, Eta ikusten da barra honeik gero eta txikinagoa dian. Hau da, barra luziena goixen dako, eta gero eta txikinagoa dian. Eta honeik dia pagomotz, zuaitz motz, kasu honetan, zedia pagoak, aritzak eta gaztainak, kopurua. Hau da, kudeaketeare jaexakon, eta zela doia zen hilken, poliki-poliki. Eta erdixan agertzen dian puntuak, komentagoaz, horrei dira hilkortasun haundixak egon dian puntuak. Eta, oinati ikusten da, adibidez pagotan, horre ongo litzake, eremu horretan ongo litzake. Orduan, ikusi du baso sarrak oso gutxi dakula, aldaketak jasandako baso batzuk dakula, eta oin galderia da, birsorkuntza eta askuntza haulen komentaikenena, hilkortasunan berdina da, o noruntz goiaz. Zeintzu dira gaur egun ikusten dian tendentziak. Tasa demografiko honeikan. Hilkortasun tasadan zentrauta, hemen, nik uste dut ez dagoela zalantzaik. Hilkortasun tasak, ebidentzia esategue, hilkortasuna goruntzu diala. Munduko leku geixenetan mentzeto, isadanetan. Hau adibidez da estatu batuetan, estatu batuetako hiru zati ezberdin, eta ikusten da, 1960 2000 zela linea horrek goruntza doia zen. Hau da, hilkortasun tasak zela azten fandian. Berdina Kanadan, Kanada ekialde mendebalde, eta berdina Europan. Hilkortasun tasan ez dauz zalantzarik. Zalantza gehiago dauz birsorkuntza eta askuntzan. Izan be, CO2 kantidade batek, o temperaturan igote neurrixian injako batek, ziurazko askuntzak be igoin leke. Hemen adibide bat jartzearen, honeidia Afrika eta Amazoniako bibaso, eta hau da, balantze hortan, lehen komentaiken ebena, birsorkuntza, gehi askuntza, ken hilkortasuna, zela fandan aldatzen, Karbono, hori da azkenean, zema karbono xurgatu dagoen baso honeik. Hemen ikusten dena, bi baso honeik xurgatu dagoia karbono geixen 1990an. Hemengo piko horreik, eta gero zela fandian jaisten. Adibidez, Afrika fanda jaisten, hau da Kongo, Afrika zela fandan jaisten, baina gero egonkortu ja, gutxi gora bera ez, baina Amazonia bai, Amazonia beruntzu dira. Hau da, Amazoniako ikusi du erregio batzuk, geixo emititzea goia jasotzen da baino. Eta, hemen hori esatera etorreko esan baita hau. Noski, hemen emuten diana da, munduan be, baso galera honeik ez diala ekitatiboak. Dauzela, eremu batzuk askoz geixo galtzen dana, eta beste batzuk izan be, basoa irabazten gabitzena. Adibidez, hemen 0 latitudian, 0 latitudia da hau Ekuador ingurua ez, hemen eremu honetan,
ikusten da morea agertzen dela, more kolorea. More kolorea da baso horreik hiltzen da bitzela gehiago azten baino, labur esan da. Eta hori batez behemuten da tropiko inguruan. Aldiz, Europara etorten baga, edo Ipar Amerikara, baso gehiago da azten hiltzen baino. Bai, landaketa be kontuan hartuta. Eta adibidez, zuma gehitxu hau eta Iberiar penintxulara etorri eskero, bueno, hau da, ingelen lan bat, kolorez berdinak, igual da, dia baso mota ezberdinak. Kasu honetan, labur esan da, hori da. Eta hemen, ze tendentzia ikusten dira gure ingurunean, Iberiar penintxulan. Hemen grafiko honek, bueno, ez hartu detai askotan, bakarrik lehenengoa da birsorkuntza, eta zenbat grafiko handixeua, zenbat barra handixeua, esan gura hau birsorkuntza handixeua izan dela. Eta zenbat txikinaua. Eta hau da, azkenengo 30 urtetan, ikusten da tendentzia bera injauela. Grisa izango zen dana aintzat hartuta, baso danak aintzat hartuta, eta horia, berdeak, izango zen baso mota ezberdinak. Azkuntza be, ikusten da zela grafiko horrei txikiketan fandian, azkenengo 30 urtetan. Eta aldiz, hilkortasuna, ikusten da zela goruntza fandan. Eta azkenik eukiko geben, hau da balantze totala. Ze pasa hau da? Ikusten dana positiboa dela, hau da Iberiar penintxulako basoak geixo xurgatzen dago, emititzen dago baino, baina tendentzia bai da jaistera. Orduan, honekin gurotena esan da, gaur egun dinamikak, birsorkuntza gehi askuntza ez dela hilkortasunan berdina. Lehen zalantzean jarri duna, oin ez dela berdina. Eta orduan, urrengo galderia, baina zelako basoak dabitzazten gaur egun. Nolakoa dira gaur egun etorkizunean eukiko ditugun baso horreik. Etorkizuneko baso honek, hemen geroz eta dentsidade altuagokoak. Dentsidade esateotenean da geroz eta individuo geixauz osatutako basoak izango diala. Hemen bi adibide, eskerrekoa da Estatu Batuak, eta Estatu Batuetan 1930ean da gris argisa, eta 2000 da baltza. Ikusten da, zela Suetzko purua igoen jan, ez? Barra hori zela goruntzik jauen. Berdina Iberiar penintxulan. Barra honei zela goruntza behia zen. Hau irudi batekin, oinatin, hau izango litzake. Zela geukan lehen hau pagomotzez osatutako baso bat, hau izan leke bai kliman eraginez, baina askotan kudeaketeari jarexako lako, ez? Zela geukan iraganean olako baso bat, eta gaur egun sortzen dabitzen basoak, zela dakoin askotan dentsitate edo individuo kopuru, Suetz kopuru altu haua. Espezien goranzko desplazamentu altitu dira. Honekin esan guratena, nahiz eta landara iburuz, gaur zuaitza iburuz berbaiten egon, espeziak mogiten dabitz. Izan be, esan daigun ni zuaitz ba naizela. Eta nire ondorengua, ni baino, kasu honetan, altitude altu hauan azten bada, eta ni hilkema naiz, poli-poliki goruntza fango ga. Hemen ikusten da grafiko horretan, linea horren gainetik dauzen puntuak, esan gura haue, dia espezie ezberdinak, dia landara espezie ezberdinak, eta esan gura haue, espezie horrek goruntza fandiala altitudian. Hau da, linea horren gainetik dauzen danak goruntza fandia. Eta da, azkenengo mendeko datu daia. Hau da, Europa mendebaldean, eta eurak esate haue, bataz beste, kliman ondorioz 66 metro igo diala, landara espezie horreik altueran, goruntza. Hau izan leke, bai klima aldaketan eraginez, eurak horra ipatza hauen moduan, gure ingurunean, askotan, izan da, lehen hau kudeatu iten zen, gestiona hau itxezien baso horrek, mosketa jasaten egin, o ganaua sartzezan bertan, eta gaur egun, ganau hori etaren ja, edo kudeaketiari jaixako. Hemen ikuste oso adibide hau, ez da oso irudiona, baina bai ikusten da, zela pagua goruntza fandan, hau da Katalunian. Zela fandan pagua, mendixa hartzen, ez? Eta kasu honetan, eurak esatere behin, kliman eragina baino, zala gehi hau kudeaketa jarete hori. Orduan, gaurko itzaldixe izan dabe klima aldaketan eragina basoetan, bai guztago esaten, gaketia ideiakin, ez dala klima aldaketa bakarrik, ez? Dala aldaketa global bat. Ez dala faktore bat basoak eragiten da ditzena. Bai da gisa, guk ikusten dudan arabera, beti zuma apur bat kanpo gainezkeo, beti hauela klima aldaketan eragina hor, presente. Eta horregatik jarri notzan nahi ez izenburu hori. Baina, bueno, ideia nik uste dut importanti dela aldaketa bat baino gehiago da ditzela gaur egun emuten.
Hirugarren puntua, gaur egun, zelako basoak, zelako espeziak dabitzazten. Hau da, Amazonian indiako lan bat. Eta hemen, adibidez, hemen dauzen, hau zero, izango esan espeziak, leku ezetara oituta dauzenak. Eta minus 400 jarte hauena, han eskerrekoak, izango esan espeziak, klima lehorreta egokituta dauzenak. Ikuste oso linea hori, zela goiti bera doian. Horrek esan gura hau, gaur egun birsortzen dabitzen zuaitz barrixak, diala geixen bat klima lehorretara moldatutako zuaitzak. Oñatira etorriaz, honek esangurako gen irudi bajarriaz, hau da Iturrigorreko basua, etorkizunean baso hortatik onuntza fango ginela, baso mediterraneo runtz. Eta hau da, oinitzen gabitzen lan bat, aurreko dana nahaztuta apur bat. Hau da, gutxieneko temperaturak estatu batuetan zela banaketan dian. Gero eta ilunaua, gero eta eremu hotzaua, estatu batuetan. Orduan, ikusten duna, espeziak kliman arabera zela dabitzen mobitzen. Hemen, grafiko honekin larri ez gehatu, baina bai guztago esaten zela ikusten dian marrak goiti bera doia zela. Honek esan gura dau, honei dia puntu bakoitza espezie bat. Eta ikusten dena, espezie batzuk, marra hori, zeron gainetik dauzela, eta beste batzuk zeron azpitik. Hau da, klima aldaketak, espezie batzui mesede dituzte. Eta beste espezie batzui kalte. Kasu hontan, mesede dituztenak, dia temperatura hotzak ondo jasate dituztenak. Hau da, temperatura pikimati gota, hobeto doiaz. Hau adibidez, oñatira ekarriaz, honek esangurako eben, adibidez, temperaturak igo eskero, pago hori mesede egin lekela, baina aldiz erkametzari kalte. Klima esetara moldatutako zuaitzei, adibidez, hotzetara, eremu hotzauetara moldatutako zuaitzak ondo, baina aldiz klima mediterraneoak lehorrau eta moldatutakoi kalte. Orduan, ikusten dana, ez tala inzamurra, ez tala dana gaizki, ez tala zuixo baltza. Izan lekela, batzui ondo, eta beste batzui esain ondo. Zatia. Orduan, ikusitu hemen fase ezberdinak, ez? Hola, laburpentso bat injaz, ikusi du baso zaharrak oso gutxi dakula, ikusi du aldaketa batzuk emundiala, komentaiten gebeena, intsektuen agerraldiak, temperaturen gorakadak, lur erabileretan aldaketak, ez? Eta gero ikusi du, gaur egun sortzen dabitzen basoak, zelakoa dian, dentsida altua guakoak, zela diazen espeziak mobiken, batzui kalte, beste batzui mesede, eta orduan galderia, eta etorkizuneko basoak zelakoak izango dira. Etorkizuneko baso zarrak zelakoak izango dira. Oso zaila, gaur egun, baso gazteak nagusi dira mundu danean, munduko leku askotan. Errusian izan ezik, eta eremu tropikaletako leku batzutan izan ezik, hemen, zemat eta hori haua, orduan eta baso gazti haua esan gura hau. Baso gaztea esateotenean, 140 urte baino gutxiago, hartze dago hemen. Eta oinati, adibide, hau oso garbixa, geho komentagotzu, baina zehatu ginen oinati baso zarra topaiken, Manolen launtziakin, ez du lortu. Zuaitz, daku baso zarrak oso gutxi, zuaitz baso gazteen nagusitasun bat, eta gero baita ikusten diana, etorkizuneko baso honek, ziurazki ongo diala zuaitz geroz eta basu hau osatuta. Hau da, estatu batuetan, eta goixan ikusten dira zuaitz altuak. Gris kolore argixak esan gura 1910, ilunak esan gura 2000. Ikusten da, zela, zuaitz haundixak jaizten fandian. Aldiz, bekua da zuaitz txikinak. Zuaitz txikinak igoten fandia. Hau gero ez da edatu geke interesaien botze, baina, da zuaitz haundixak zaurgarri xaua diala, bai intsektuen atakien aurrian, bai eizetien aurrian, bai ura gora garraiaiteko zailtasun gehiago dakoia. Eta hau da Iturrigorriko argazki bat. Horbe zuaitz haundixak gutxi. Eta nik uste dut hau benetan aipagarri xehala. Garai baten, pasaik gaela, edo, hau ez da oso garbi, pasaiken gabitzela, planteauta hau, CO2 ongarritze aro batetik klima menderatutako arora. Honek ze esan gura hau. Beko grafiko hori aintzat hartuaz, ikusten da hemen ikusten da temperaturak, zela doia zen igoten, eta hori izango zen zuaitzen askuntza. Honek esan gura hauena, temperaturak igoala, zuaitzen askuntza azten dela, baina puntu bat arte. Hau da, puntu hortatik aurrera zuaitzak gutxi guazten dira. Orduan, hori izan gura hau, izenburuak CO2 ongarritze garai baten ondo, zuaitzak gehiago bazi dira, baina hortik aurrera
akaso kalte. Eta guk Iberiar penintsulan hori ikusten du baita. Hemen ikusten dena da temperaturen gorakadak, hau da, temperaturak igotzeak, garai baten 1986-2007 artean zuhaitzan hazkuntzak areagotu inditu, baina 2007-2019 artean ikusten da zerotik eskerra doiala, gutxitu inditu. Hau da, zenbata temperatura gehiago, zuhaitzak ez da azten jarraitu. Eta, bueno, bukaketako azkenengo puntua, da, oinateko ikerketa, ez da, akaso geixen interesei jotzuena, baina guranen aurreko dana baitea komentau, testu inguruan jarteko, ez, oinateko ikerketan zetan gabitzen. Eta plantea egiten duen galdera zehatz bat daku, da, zuhaitzen hazkuntzaren erantzuna klima aldaketari, ezberdinak aldia iraganeko baso kudeaketan arabera. Hau galdera hau, hobeto nik uste hola ikusten boze. Ikusi du, klima aldaketan dakola eragin bat zuhaitzen hazkuntzan, ez? Eta dauzela espezie batzuk kalte ituztenak eta beste batzuk mesede. Espezieak ezberdin erantzute ituztela klima aldaketan eraginari. Gure galdera da, baina espezie bat hartu eskero, esan daigun pagua, eta pago horrek iraganean baso kudeaketa ezberdinak euki, ezberdin erantzungo dau. Hau da, irudi batea ekarriaz, hau da, honei modeloa ja, baina, eta hau ziurazki ez da pasauko, baina pagoen okupazioa azalera, 2008 izan zela nune ongo dan. Eta hau zorionez ez da pasauko, ez dut uste. Baina gure galdera da, esan daigun gorrixa dela pago baso bat. Eta gu plantea egiten duna, nahiz eta espezie berdina izan, olako baso bat euki, olako erdiko moiko bat euki, edo goiko bat euki, berdin erantzungo gozte, klima aldaketari. Hori da galdera. Hemen, galdera hau planteaiteko, hemen 3 puntu aipagarri, hemen puntuak dia zuhaitzak. Eta eskerreko izango esan baso landaketa bat, puntu danak ordenauta. Eta koloria nahiko apala, ez da kontraste ondiri kolorian. Aldiz, eskumakua ikusten dira puntua desordenauta. Eta dauz, kolore batzuk ilunauak eta beste batzuk zurixauak. Kolore iluna dira zuetza ondixak. Eta zurixak zuet txikinak. Gu planteitun, hemen garbi ikusten da ez, basoen egitura komplexua gala, gizakian eragina gutxitzeakoan. Hor ez da zalantzaik. Ez da aurreko mendira fatia besteik, ez? Zuetzak hilaran ikusteko. Hau, akaso abstraktua baina nik uste dut danok ulerketako moikua dela. Honei dira, zuaitzan sinkronia, hazkuntzan sinkronia. Honez esan gura hau. Esan daigun, urte baten ni zentimetro bat azten naizela. Eta Imar zentimetro bat azten dela. Orduan, gure sinkronia eunekoa. Bat inga gauz. Mea aldiz, ni azten ba naiz bat, eta Imanol azten ba 0,5, gure sinkronia da 150. Sinkronia gutxi daku, zutanik, Aimartanik baino. Hemen, lan hontan ikusten dena BFS, ikusi gozu lehenengo 3 zutabiak, sinkronia horren marrak nahiko goixan dauz. Horrek esan gura hau, espeziak bakarrik, espezie bat dauen basoak, sinkronia haundixakoia. Aldiz, letrak nazkten baditugu, baso bat afaten baga eta bi espezie baldin badauz, BF, BS, FS, sinkronia hori jaitxiken da. Azkuntzak esan daigun, naztuta hausen espeziak ikiaguela amortiguazio efektu bat moduan. Sinkronia hori jaitxik hauela. Eta hau nahiko kuriosua da, eta hau da prozesu bat emundana 1900 azkenengo mendian ikusi dana. Eta hemen planteaiken dagoena da, zuhaitzak naizta bakarrik egon, edo naizta naztuta egon, euran sinkronia goruntza fandala. Gero eta antzerako hau azten gaela danok, imaginau. Geu danok, hemen zalan gauzen danok, gaur egun antzerako hau azten gaela, gure aikiajuna mandriak eurak azten ziana baino. Eta hau planteaiken dana da, klima geroz eta limitantiagoa edo, geroz eta geixo mugaketan dauelako zuhaitzen hazkuntzak. Klimak ez baden mugatuko, garai baten, igual ni hasiko naiz X, eta beste bat hasiko beste zenbakin bat, ez? Baina zenbat eta mugakorragoa izan kliman eragina, danok gehitxo sufriken azten gara, eta danok homogenizeiken azten gara erantzun hori. Orduan, gure galdera, zan, zuhaitzen hazkuntzaren erantzuna klima aldaketari ezberdinak aldia kudeak eta eredu honein arabera.
Eta bi hipotesi planteau geben, oin komentau dutena aintzat hartuta. Alde batetik, semat eta egitura anitzaua, hau da, esan daigun, baso zar bat, ez? Dakula individua txikinak eta individua handixak. Gu planteatzen gabena, semat eta egitura aniztasun handixauak, klima aldaketan impactua bajuago izango ala. Adibidez, baso gazte baten, zela egitura oso antzeakua dan, klima aldaketan impactuak oso altuagoak izango diala, planteatzen gaben. Eta, gero baita planteatzen, espero duna topaitea, o hipotesi mogura planteatu duna, da, denporan zehar, klima aldaketan impactuak areagotzen fango dira, baso kudeaketa alde batea jaeta. Hau da, danak okerra ufaten fango esate, daneiri, zuetz, aztertu ditugun zuetz daneiri. Bueno, eta zela indu hau. Ba, kasu honetan, hartu geben espezie bat, kasu honetan pagoa, eta dendrokronologia bidez aztertu gen. Dendrokronologia, dendro da egurra, eta kronologia denbora. Bueno, eta logia zientzia, ez? Orduan da, egurraren, zuaitzen, egurran, denporan, zientzia. Ez, holako zerbait. Hemen goixan hori da lehengo irudia, eta hartu geben 240 zuaitzen laginak, 240 zuaitz zulatu ditun. Bakoitzai bi zulo egin eta orduan ikusten duna zemat azidian urtetik urtera, zuaitz honeik. Baina gero gugarra geben baita, iraganean ze kudeak eta eredu euki dagoen jakin, baso honeik. Eta hortarako, datu basez berdinak, erabili geben. Alde batetik erabili geben orto irudixak, hegazkinez hartutako irudixak, hau adibidez, hau iturri gorri da. Eta hemen ikusten da, eremu honetan, 1955an ez zegoela basorik. Baina aldiz gaur egun bai. Orduan, horrek esateozku baso gazte badala. Ez? Gero baita, erabili gitun mendi antolamentuko planak, bueno, hau zan gehiago ikusteko gaur egun basoak zela hau zen, udaletxeak jare oskunak. Eta azkenik, ingeben elkarrizketa ezberdinak, ikerketa eremuan ezagutza asko dakon jentiai, eta, bueno, bide batez eskerrak emun lagundu osko indaneiri honetan. Eta horla, datu honeik erabilika, ezberdin dugu ditun lau kudeaketa eredu. Alde batetik, hor tantaia jarte hauen hori da baso zuaitz zuzenak, hau da, motzak ez dianak. Zuaitz motzak ez, honei dira zuaitz motzak, eta honei dira tantaiak. Orduan, alde batetik ezberdin dugu ditun aspaldi ezarrikako tantaiak, hori izango esan aspaldi ezateotenean, 80 urte baino gehiago. Eta hori izango esan goiko baso hori. Gero, berriki ezarritako tantaiak, hori izango esan beko eskerreko basoa. Gero daku, kimatu da podau, aspaldi kimatutako zuaitz motzak, hau, hartasoko irudi hau, goikoa. Eta gero daku berdina, baina oindala gutxi poda bat jasan dauen basuak. Eta hori da, adibidez, hemen beko hau. Orduan, aztertu ditun lau kudeaketa eredu, ez? Baina, kudeaketa eredu bakoitza, erreplikatu da berdinain, datuak aztertu kudeaketa eredu horreri, 3 leku ezberdinetan. Eta hau zeatik iten geben. Hau iten geben, pentsau, aztertzen dugula baso gazte bat, ez? Eta baso gazte hori arro baten dauela. Eta beste baso danak ez dauzela arroan sartuta. Igual ikusten gauzen eragina, arruana da, eta ez basua gaztia galako. Orduan, ingebena, baso mota bakoitza leku ezberdinetan erreplikatu. Orduan, 4 bider 3, eta bakoitzean 20 zuaitz, danea 240 zuaitz aztertu ditu. Eta bestalde hartu bitun baita beste datu mota batzuk. Basoen egitura zelako esan karakterizatzeko. Hemen begi utzez ikusten da, honeik oinatiko birudia, baina egitura aldetik oso ezberdina dira, ez? Bisa paguak, baina oso ezberdinak. Eta orduan hartu bitun baita inguruko zuaitzen diametrua, hau da, ze zuaitzez dago esatuta, baso hori, zuaitza hundixea, zuaitz txikinak, baita zemat aldagai demografiko, hau da, inguruko zuaitza ze hauz bizirik, hila dauz, sortzen dabitz, eta baita ze espezie zegoen osatuta baso bakoitza. Hau da mapa, 12 puntu dauz hor, eta dauz kudeaketa eredu ezberdinak. Komentatzen ebena, 4 kudeaketa eredu bakoitza kolore batekin. Eta saiatu ginen euran artian nazten. Hau da, artixa eta iturri gorri artian. Dana ez geben lortu naztia, ze adibidez podautakoak leku baten dauz. Orduan, hori saiatu ginen, banaketan. Eta gero, saiaketan baita, beste aldagai batzuk, izan altuera, izan basoen malda, saiaketan ez aldatzen asko baso batetik bestera. Orduan, holako mapatxo bat geratu sekun. Hau da, onjokan emaitzaik ez daku,
Baina ideia atindei zuen nik ustot, hau nahiko polikia ala. Hemen behian daku diametruak, zuhaitzen diametrua. Zuhaitzak zelako handixaian o txikinaia, ez? Eta lau kudeaketa eredu ezberdin. Urdinez dauena da baso gazte bat. Eta horre ikusten dana, baso gazte horretan, zuhaitz txikinak diala nagusi. Faten baga baso zarretara, kasu honetan larrozez dauen hortara, ikusten da, zelako zuhaitz txikinak, baina baita haundixek be. Baina oso haundixek ez, zelen esan du moura, baso zarrik ez daku. Gudakun baso zarrak, dia goikuak, dia zuhaitz motzak, baso motzez osatutakoak. Eta hor bai ikusten dira oso zuhaitz haundixak. Zuhaitz batei neurtu gotzan 300 urte. Adibidez. Baina hor zein ja problemia? Hor problemia, ikustu zuen moura, txikinik ez da gura. Hau da, horreik egunen baten, hola jarraitu ezkeo desagertu ingo diala. Eta gero, aztertu erlaziona ben, basuak klimakin, hori izan gure helburua, ez? Orduan, goixean, eskerrian, ikusten dena batazbesteko klima oinatin. 1950 gaur egun artian. Eta ikusten duna, gradu bat igoala, gutxi gora bera. Orduan, eskotan, jitako amamako esan ezkio, lehen hau elur geixo egiten ebela, nila sinizketan hasi naiz. Eta prezipitazioan, ikusten dena, jaisten fandala. Hau da, baina tendentzia ez da horren nabarmena. Eta gero behian, lehen komentatzen eben, klima aldaketa zala ez bakarri batazbestekotan, baita muturreko, hau da, bere aldakortasunean edo muturreko fenomenotan. Orduan, saiatu nintzen, honei dia puntua dira egunak. 1950 gaur arte pasaudian egunak. Eta hor saiatu nintzen, topaiken, aberreuen egunetan tendentzia bat, hau da, temperatura maksimoak eta minimoak. Aber, gaur egun, adibidez, temperatura maksimoko egunak sarrixau emuten dien. O temperatura minimokoak gaur egun sarrixau emuten dien. Eta ez topau tendentziaik. Baina, hemendik aurrera saiatuko naiz beste aldagai batzun neurketan, adibidez, izotzak, udaberriko izotzak. Ez, horri paguan dako kaltegarrixak izate dira. Aber, zep da bien paseien. Zain olako lehenengo analizitxo bat. Eta, hau da fuerte bukaketako. Ez dakot, emaitzaik ez dakot, onjokan ez daku, emaitzaik ez du lortu, baina hau da, espero duna topaikia. Hemen, igual ez da oso samurra ulerketako, baina saiatuko naiz samur, haber lortzen duen ulerketea, da, ez delakeo galdetu. Hemen zuhaitz bakoitza da puntu bat, puntu urdin bat da zuhaitza. Eta lineak jarri xaten zuhaitzak, dia oso antzera hasi dian zuhaitzak, hau da, sinkronia altua koinak. Lehen komentekenen sinkronian ideia hori, eta daku bi kudeaketa eredu. Goixan X eta behian Y. X, adibidez, baso gazte bat. Eta Y, baso zar bat. Orduan, lehen komentekenen geben, gure hipotesia zela, zemat eta egitura anitzau auki basuak, klima aldaketan impactuak bajuak izango diala. Amortiguazioa efektu hori ingo hauela. Orduan, imaginau daigun, 1960 gauzela. Eta datorrela lehorte bat. Baso kudeak eta X-en, hau da, baso gazteetan, nik uste dut horrei danak impactu antzeakua jasoko hauela. Aldiz, lehorte berdinak, baso zar baten, eragingo gozte bi zuhaitzei, baina beste dana iri ez. Eta gero, hau zan, espazioan ze espero duen. Baita espero geben, denboran, sinkroniak haundiketan fatia. Hau da, denporia pasauala, zuhaitzak berdintxu hau erantzuten fatia. Orduan, imaginau, 1960 etorri gaela 2010. Eta egon dela beste lehorte bat. Seguru aski indartxu hau, klima aldaketa igotzen fanda. Orduan, hemen espero duna zuhaitzak berdintxu erantzuten dauen kopurua be gora ikia. Bi kudeak eta eredutan. Onjokan, baso zarretan, ez da horren impactuan agarmena izango, baina onjokan zuhaitz bat gehatuko impactu hauek, urdinez gehaketan dena, baina bestien ja bat bez. Eta hau da, espero duna topaikia. Bide batez, ostiralean Joakin dator, eta beha ontan adikua, orduan, gombeak eta zauet, haulako gauzak politia izango dira, eta entzutea. Eta, hoxe, mila esker, bukatu horretik, eskerrak emun lagundu osoin danoiri, hau, planteunean, argazkixak, bukaera gai dagot. Osea, lagundu osoin danoi eskerrak emunezkio, igual gorko orkezpena izango zen eskerrak emuteko. Ja, jarriot hemen argazki batzuk, egozein zalantza oin eztabaidatu geke, eta gori, gonbidatu domekan etortea, ibilbide txoatingu, nahiakin, eta nahia bixarator. Orduan, baita gonbidatu eta bixarko itzaldea.
Bueno, hain da publikoan txanda. Edo zein, hausnarketa, o galdera, o edo zein komenteixo baldin bakotzue, bueno, oin animaite bezagoet. Bueno, egisa esan, komenitxat argixa pizteia ez zagoet ikusten. Orduan, vale, ya está. Bai, gustot? Ez? Bai. Vale, ondo. Bai. Bueno, nola da? Izotza apurketako ni hasiko naiz. Ni funtzioa piki bat, ez? Julen, ze aplikagarritasun praktiko, badako honek aplikagarritasunik, bakarrik teoria da? Oso baldea ona. Bai, adibidez, aplikagarritasuna, gui askotan galdebeta oskoina, eta nik askotan ez duten erantzuten, ze espezial handatu. Ez? Hoi izango esan oso aplikagarritasun gaur egungoa. Ni baso bakot eta ze espezial handatu biot. Ez? Horrek eukiko den aplikagarritasun bat gaur ikusi dunakin. Nik gomendatuko neke, ikusi duen honekin, espeziak, hau da, mundu ideal baten, ez? Nahaztuta sartzeia, lehenengo. Orduan, banda marroia etorri zanean moguan, adibidez, espezie bati eraindeke, baina igual beste bati ez. Orduan, seguru asko salbatu ingoza, horrekin. Gero, adibidez, kudeak eta eredua kin jarraituaz, ez? Adibidez, matarraza bat ikin bozu, hor lur hori galtzen doia. Eta onja lotuku klima aldaketakin. Zema eta lur gehiago galdu, horrek emisio batzu dako, ez? Azkenean matarraza ez dinozu, karbonoia airera doia, eta gaina lur galdera bat eukiozu. Eta lurreti be, CO2 emisioak eukikozu. Horrek ze eragindako gaur egun basua konbati. Segurazki, matarraza gehiago, zemata lur zoru gehiago galdu, bertan hasiko dian basuak, ez dira horren indartxu hasiko. Adibidez, zer gehiago. Bai, ez dakit, ozen galdera, ze atzagoa baldin makotzue, komentau geke. Takit, adibidez, tamainuan zentrauta bez, guk esperunakin jarraituaz, nik esango neke, zuaitz danak, saiaketako baso natural baten dinamikak antzerakoak sortze aldera joten. Bakit batzutan hau kudeatzeian dako zaiala, baina, bueno, nahi galderien jost, zein gora nik, ez? Zeidan egokizena ne ustez. Nik saiatuko nintzen, baso dinamika naturalak sortzen. Hau da, baso zarrak, baso gaztiak, ez? Horrelako dinamika naturalak sortzen. Pinua ze eragin izan duen klima aldaketak. Pinua, pentsaiot intziniz pinua, adibidez, oinatin geixen dakuna. Intziniz pinuan, klima aldaketan eragin nabarmenena, ez da klimai lotua zuzenian, baina bai aldaketa globalari, eukigeen izurrite hori. Oindala 2 urte eukigeen izurrite hori. Izurrite horren, gaur komentau dunan, guztiz hortan oinarriketan da, ez? Daku, individu batzuk, tamainaz oso antzeakoa diana, genetikoki oso antzeakoa diana, eta orduan dator gaitz bat, kanpotik etorri izan kasu honetan, ez? Ongo bat, eta danairi eragiten dozte. Orduan, ez da git, musian hor dago bat ikia maura. Hani danetan berdin egiten bot, galtzeko arriskua 100%. Gero iragazten bozu, azkenengo, ez dakit, diru asko emundu, ezin jugukatu, ez? Baina, galtzeko arriskua be hor dau. Ez dakit, ez dakot, pinuan, bestela, datu zehatzaurik, gauza asko, komentagoek ez, adidez, intziniz pinuan ingurua, baina gauza kurioso asko, adidez, intziniz pinua, Kaliforniako espezia, eta han mehatxatu dau, eta munduan da, espezien bat oso zabalduta hauena. Orduan, gaur egun, nik uste basuak ulertu behar ditugula baita oso baso moldatuak dakula. Ez dakula baso egonkor dauzen basoik. Eta nik uste adibidez, ez dakit, bai komenikot litzakela, lur publikotan gutxienez, tendentzia horruntza izatea, ikusi duguna kontuan hartuta. Enabil esaten adibidez, kudeaketa txarraniz, ikusi du, askotan kudeaketa jakin batek, pagomotzen kasuan adibidez, kudeaketa neurri batek, mesede inleke. Edo densidade, individu asko dakoin basuak, ez? Adibidez, pinuakiz jarraituaz, pinuak, bueno, hau,
ni baino, eta jakingo zu, ez? Baina pinuak askotan individu asko sartu, eta batzuk bakanketak iten dira, ez? Horre bez, zentzuako kudeaketa bat, askotan onuragarrixe izaten da basuantzat. Imagina daigun, hemen geu danok zuaitza gela. O afai badakula geu danok, ez? Eta dakula tarta bat. Tarta bat, zemata pertsona gehiago gutxi jangu. Orduan, kudeaketa bat, askotan onuragarria be izan leke. Gabitz esaten pinadixak basuak diala, eta ez dia basuak, zuaitz landaketak dia. Orduan, berbaiten dugunean klima aldaketa baso ekosistemen aurrian, ez? Ekosistema honek zelan erantzungo da ben, erantzun bat eukiko dau ekosistema berezko batek, ez? Ekosistema dana, eta beste oso desberdin bat, baso landaketa batek, ez? Osan, ikusten dut hor, oinarrizkoa dela, pinadixeri ez esatia basua dian, baizik eta zuaitz landaketak. Hortuan, porru landaketak dian moguan, bai? Bai, hoi, puntu interesantia. Adibidez, kusiu klima aldaketan, basoak aldaketa batzu jasaten dabitzela, ez? Klima aldaketan ondorioz. Orduan, klima horreitara moldatuta zen espezieak, kasu honetan intzinizpinuak, aukera gehiago dukiko hau, seguramente klima aldaketa hemengo klimara, okerrau moldatua esateko. Eta horrik edozein aldaketa okerrau erantzuteko. Hori be, eta nik uste dut, aipagarri xala. Bertako basoak, oroar, hemen landaketa bat ikia gure izan ezke, bertako basoak aukera gehiago dakoi orokorrian, hobeto moldatuta egoteko, azkenian dalako koexistentzia bat ingurune honetan, urte askotan zehar garatu dana, ez? Ez dala kanpoti dator eta oinondo nau. Segon leke oinondo, baina bixarrez. Urte askotan garatua izan danean, normalian evoluzioak, mesede egiten dozte, bertako espezie hiri. Baita. Beste galderarik, bakotzu? Apa, Julen, baso zahar bat sortzeko zenbat urte bila dia, gutxi gora bera? Bai, galde hona, eta hori be espezien araberakoa. Ze espezie batzuk oso azkar azten dira. Adibidez, hori galdera, honek joku asko emute hau. Labur esan da, ez? Adibidez, baso zaharrak munduan 140 urtetan, guk komunidade zientifikoan askotan esatea 140 urte, baso zahar gazte. Ez berdin duzekela. Baina, espezien arabera asko aldatu leke. Eta gero gaina, baso zarta gazte be, ez da inzamurra. Oso azkar azten dian espeziak, esan daigun eukaliptoak, o esan daigun pinuak, adibidez, pago baten baino azkarrau azten da, o aritz baten baino jokan areta azkarrau, orduan baso zar baten egiturak lehen hau sortuko ditu. Horrek beste kontrarabe badakar, adibidez, komenteiken eginean, baso zarrak, normalian azkarren azten dian espeziak, eta individuak azkarren hilken dira. Esaten da, diala rockstar maura. Azkar azteza, bizitzia oso azkar pasau, baina gero azkar hil. Orduan, hoi espezietan be emuten da. Baina, esan digun, bat azbeste, bota 140 urte. Baina gero espezien arabera, gutxituleke edo gonuntza faleke. Orduan, iturri gorri baso badoin jarrezko dagoenetan, hori zahartuko zan, hemendik 80 urtera? Bai, dudabarik. Hori sartu ingo zan. Ez dago, horren inungo zalantzaik ez dago. Hor kontua, nik uste dut, interesgarria izan lekena, eta hortan saiatu diala, nik uste jarraipen gehitxu hau inlekela, da baso dinamika natural bat, baso zar bat lehen hau sortzen. Hau da, baso dinamika natural bat lehen hau sortzen. Ta hori zela ike haue. Ike haue, zuaitz batzuk, hilaz. Zuaitz batzuk eraztundu da zuaitza inguruti moztu, eta bertan jare. Orduan hortze daku zuaitz bat hilinjana, horrek seguramente jauzingo da, argixez hartukoa, eta zuaitz gaztiak hasiko dira atzetik. Eta orduan fangoa dinamika natural eta oraguntz. Baina jare eskeo, hemen klima aldaketa ipaketan dunean, hori be importantia, klima aldaketa oso kontzeptu antropozentikoa da. Hau da, klima aldaketa guri ingozku kalte, seguru aski, espezie moduan. Baina ongo dira beste espezie batzuk, mesede ingoztenak.
Ez, baso zaharren kasuan be, hori, askotan ikuspuntua, bai klima aldaketa, bai baso zahar baten inguruan da, gurekiko. Julen arratzaldean. Nik ikusten nabilena azkalengo urte honetan, ez da percepzio dan, o igual datuak aztertu dira, datu mundu mailan emuten dira, bintzat, fenomenoa bortitzagoa diala, kliman. Ez dakit ze punturaino egisa da edo ez, baina percepzioa hori da. Aizia datozenean aizeteko gorra datoz. Edurtia joten badau, oizotza eta batez be eurixa, azkalengo hilabete honetan, eurixak oso gogorrak egon dira, lur jautzixak egon dira, erreka gora, bera, eta orduan nik uste zuk esan duzu ideiakin hori dala, ez? Diversifikau inbiako da, eta edade desberdinak inbiako dira. Zaiten dut, fenomeno gogor horreiri, aldan samurren edo, superbibentzia geixen eta onduen erantzuteko, biako da, hori, espezie desberdinak, eta edade desberdinak batzuk ondixauak, beste batzuk txikinauak, horreiri aurre egiteko. Gure modelua landaketa baldin bada, danak edade berdinekuak sartu, nahiz eta espezie desberdinak izan. Eta gero danak erabatea bota, ez dator bat ikusten dan joera honekin. Horrekin ados hauz esaten duten egin? Eskerra asko dion. Nik hauz nau, baina uste dut bi puntutan banatukot. Alde baten, komentaik ezena, klima gero eta muturrekoak dakula. Lehen komentaik kliman propiedadetan aldaketak batazbesteko eta variabilidadian, hau da, aldakortasunean. Adibidez, Filomena aurrek urtean, ene buenan, baina asko entzunean, ez? Eta jente asko urtensan esaten, zela posible klima aldaketan garaixan, olako elurte bat ikia. Bai, eske hori dakar, klima aldaketak dakar, batazbesteko inigoera, baina baita muturreko fenomenuena, bai. Orduan, batek ez da bestiak entzen. Eta honekin jarraituaz, baita komentau, eta ze askotan entzuten da, oingoia zela garai glaziar bateruntz. Garai glaziar bateruntz fango ga, baina igual hemendik 100.000 urtetara. Klima aldaketana da, bazkenengo 2.000 urtetan, ez? Orduan, eskalak be, importantia dira. Orduan, hori alde batetik, Jon, eta bestetik guzti zagoz nau. Gabitz homogeneizatzen. Bai espeziean, bai egituratan, eta horrek arriskua dakar. Naturak normalean ez da golako apustuak egiten. Naturak saiatzen da diversifikatzen. Guk kontraku egiten bu, akaso ondo fangoixak egongo dira garaixak, ziurazki ondo fangoianak. Mea horrek dakarrena, egongo dira garaixak oso gaizki fangoiana baita. Naturak, hori, esaten dana, ez tozte inori euneko benefizio egiten, baina danok bizirauteko aukeria emon. Hortik, uste dut, nik uste dut, basogintza jasangarri bat lortu asmoz, bide hori jarraitu biako dela. Izan be, esautuko zuen, eta ziurazki ni baino, naturatik hurbileko basokudeak eta ereduak, eta saiatzen dianak askotan naturan emuten dian prozesuak antzerakoak egiten. Julen, orduan, onena izango zen basua jareti, eta esan aukera bat izango basua jaretan bertan guk inolako interbentzio barik, berez urtetengo, basua bea erregulauko zen, ez da? Haundixa bere distantziak, eta igual, hainbeste interbentzio baino, igual, basua jare eta eurak bere dinamika baten sortuko ziren beste erabatera, o ikusten dozu gizakiak interbinu inbi dauela. Osa, eske... Bai. Nik usteot, hori, lehen komenteginena, bertan bera jarezkio, hori aiauko da baso zar bat izatea. Oin, galdera, gizarte mauran zer guru. Hori, no ustez, galdera oso importantia, zelako basuak gure ditu. Gure ditu basuak diru eta ateko, gure ditu basuak zehobia xurgatzeko, gure ditu basuak erreka garbi ukitzeko, ze baso guru. Orduan, nik usteot, danetako biharra eta leku hauela. Adibidez, baso batzuk eukileke diru eta ateko. Nahi, lezatzik esaten. Baina bai, egitura batzuk
mesedegarriak izango dira baita diru eta ateko, eta baita ura garbi eukitzeko, adibidez bertako espezial handatu da. Horrek, honekin gurotena esan da baita, baso, adibidez, lur publikoak, ez? Lur publikotan, oinati ninja, iturrigorri ninja, bakanketak, eskua sartu da. Seguru aski, hori, esaten ebena, individu asko dakunian, batzuk mozteia, seguru aski hor dauzen nahi mesede egin gozte. Hemen abil esaten seguru aski. Nik uste baita, importantia dela jarraipen bat ikia. Eta ikerketak, ikusteko, benetan mesede egin gabitzen hor dauzen nahi. Gero beste baso batzuk, politia izango esan. Politia izango esan baso batzuk, ez ikugetea, seguru aski. Baina nik usteot, dakula oinatin suertia, eremu bat daneako eukileko. Eta, ez da, ni ziurazki horren aldeko izango nintzen. Baso batzuk eitxo kudatu, beste batzuk ez. Eta, ikusita Europan dakun panorama, nik usteot, batez be esetzen fango nintzela, ez? Eta batez be Euskal Herrian dakuna. Baina bai, eremu batzutan mesede inleke. Eta dinamika zar honek sortu. Bai, Javi, nik uste baietz. Baina hori, hemen be ustetik. Osea, ziurazki horruntza fango dira, batzuk jaretia, politia izango esan, eta beste batzuk konpareteko euki, eta jarraipen batin, eta ikusi. Baina bai natural eruntz, mentzetoi lur publikotan, ikusi oso ezepanoa mauen Europan be. Eta Euskal Herrian. Askotan daku percepzioa arbolak ez diela mobiten, beti dauzela leku berdinetan, ez da? Baina zuk argi izan duzu, altitudian, badoia zela hainbat espezie gorutza. Latitudian igartzen da zeo zer? Hau da, espezie batzuk latitudian iparralderuz mugitzen dabiz, o hegoalderuntz, edo mendebalderuntz, o ekialderuntz, klima aldaketakin lotuta? Hoi galdea ona, latitudian ez da horren beste igarri. Osea, ez da usolako evidentzia garbirik. Izan be, adibidez, eskeka guk erreferentzia askotan Europa hartzen du. Eta Europan oso garbi dau hegoalde iparralde. Eta orduan fresko dugu iparraldean hegoaldean baino. Baina estatu batuetan ez da horren garbixia iparralde hegoalde. Igual da gehiago ipar mendebalde ego ekialde. Orduan ez dira dinamikak horren garbi ikusten. Horreatik guk iten duen lanetan hartu biharrean eremu geografikoa espeziana hartzen du eremu klimatikoa. Eta orduan ikusten du kliman noruntza doia zen espeziak. Eremu berota eruntz, eremu hotzeta eruntz. Klimak eta geografiak askotan bat ez da egiten. Baina ez da horren garbixia, latitudean, baina kliman bai. Kliman aldaketak ikusten dira. Baina askotan oso zaila da ezberdintzea. Aldaketak klimanak izan dian, kudeak eta jaredan, ze prozesu, gaina askotan, biak elkarrera genitia haue. Igual kudeak eta jare eta temperaturak igo. Eta igual bat abestia elikatu gaina. Hori be gertatu leke. Orduan, neko zaila, baina bai, aldaketak emuten da hitz. Beste galderaik? Hausnarketarik? Eskerrik asko. Gertu datzi garren, eta badakitzue, urrengo egunetan, gauza gixo.